Aire berria, horixe da UEMaren ustez euskarak behar duena. Bere tokia bilatu eta aitortza ofiziala eskuratu, hizkuntzaren normalizaziorako bidean. Horretarako, herritar, udal ordezkari eta eragileen konpromisoaz gain, ezinbestekotzat jo dute goi administrazioen inplikazioa. Hainbat udaletatik hizkuntza politika aurrerakoia landu ditugunean, legea bere izan dela bidea itxi diguna. Behar diren lege aldaketa gauzatu, eta udalerri euskaldunen garapen linguistikoa bermatuko dute bestelako neurriak ere hartzeko. Hain zuzen ere hori aldarrikatzeko UEMA eguna antolatu dute. Aire berria euskarari lemapean, UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak egitarau zabal eta erakargarria prestatu du ekainaren 8irako Aramaion. Ekimenen artean denetik izango da, musika, bertsoak, kirolprobak, herri bazkaria edota umeentzako ikuskizunak. Festa giroa izango da beraz. Euskalgintzako hainbat ordezkari elkartuko dira Aramaion eta baita instituziotako ordezkariak ere, euskarari normalizaziorako bidean aire berria eta arnasa eskaintzeko asmoz. UEMaren helburu eta asmoekin bat egiten duten guztiei, ekainaren 8an Aramaiora etortzeko deia egiten diegu. Aramaio ezagutzeko eta euskarari haize berria emateko aukera ederra duzue. Aramaioarrok eskuzabalik hartuko zaituztegu bertaratzen zareten guztiok.